Point de Vue Street Art festivala abiatu da eta dagoeneko hasi gara artelan berriak ikusten. Besteak beste, aurten Ziburura joan da jaialdia. Gaurko saioan bertan izango gara Ondarroako artista batekin. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan Point de Vue festivalaz gain, Batera plataformaren azken berriak emango dizkigu Frank Dolosor lankideak. Hain zuzen, foro bat antolatu baitu azaroaren 22an, Baionan. Ongi etorri iparraldearen orenera. Igande gauean 37 urteko emazte etxegabe bat zendu da Bokalen. Karrikan berarekin bizi zen 33 urteko bikotekideak ditu sokorri zerbitzuak deitu goizeko 3 alde. Baina sokorri zerbitzuak bertara ilegatzean goizeko 4 eta erdiak aldera arnas geldialdian zegoen emakumea. Zuduez egunkariak plazaratu duenez, bere bikotekidea poliziaren gandik ezagutua da bortizkeriaren gatik. Orain autopsia egingo diote 37 urteko emazteari heriotzaren zergatia ulertzeko eta batez ere baztertzeko hilketa bat izan denez edo ez. Betaramgo biktimen ikerketa batzordeak jakinarazi du biktimak erreparatzeko kalte ordainak ordainduko dituela kongregazioak, izan apaizen biktimak izan direnei, izan pertsona laikoen biktimak izan direnei. Biktima guztiei beraz emango dizkiete kalte ordainak, hala ere gehienez 60.000 eurokoak izanen dira. 2026ko urtea hastapenean hasiko direla jakinarazi dute. Auditoria batek Betaramgo kongregazioaren ondarea 5 milioi eurokoa dela ebaluatu du. Dagoeneko 900.000 euro inguru ordaindu dizkiete biktimei. 200 salaketa jarri dira jada, baina kasu gehienetan sexu erasoak preskribatuta daude. Edukia lantzen hasiak dira. Batera plataformak gogo eta topaketa eginen du Baionan azaroaren 22an, duela zenbait hilabete berpiztu duten taldearen xedea da Lurralde elkargo berezia erdiestea Ipar Euskal Herrian. Ari gira arlo-zarlo, laborantzan, sozial arloan, euskalgintzan, transizio ekologikoan, egiten zertan giren, panorama hori berriz marazten, eta zein diren berrak ditugunak, zein diren gaitasunak, behar ditugunak lurralde mailan antolatu. 2017an Euskal Hirigune elkargoa sortu zen hemen Ipar Euskal Herrian eta lehen aldikoz historian, Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Siberoko 158 herriak bilduak dira egitura politiko berean, orain Batera plataformak uste du urrunago joan behar dela. Batera aspalditik hor da, lurraldeko ekitatearen aldarrikapena erematen du, eta ikusi dugu, hirigune elkargoa sortu zelarik, urratsa handi bat izan zen, baina ez ditu jendeak asetu. IFOP sondeoak erakutsi du agorrilan, sustengo union biziki zabala bat badela lurraldeko ekitate baten beharrari buruz, eta Euskal Hirigune elkargoak ez duela hori asetu. Gaur egun badugu tresna bat, hemen, baina ez dituena eskumen aski egiteko nahi duguna. Ikusten dugu, gizarte zibilagatik, elkarteak, mugimendu desberdinak, mugatuak direla oraindik, gaur egun lurralde mailan ditugun xedeak gauzatzeko. Euskalgintzan eman dezagun, horregatik uste dute orain baino egitura indartsuagoan behar dela, laguntzaile gehiago miatzen dute, gogo eta foroa azaroaren 22an eginen dute Lapurdiko hiriburuan. Street Artak Baionako karrikak hartu ditu berriro ere Point de Vue iriarte jaialdiaren 9. edizioarekin. Eta dagoeneko 200 artelan inguru daude ikusgai iparraldeko pareta eta hirietako altzarietan. Nazioarteko Street Art Festival hau batik bat Baionan iragaiten da, baina baita inguruko herrietan ere. Ondarroako artista hau esaterako Ziburun da egunotan. Itzein genuen pertsona batzuk, arrantzaleak, hiriko jenti, ikastolako jenti eta etc. Pizka bat inspiratzeko edo ezagutzeko zelandoa hemen bizia edo bai. Astebeteko lan trinkoaren ostean pareta amaitzen topatu dugu. Kontserba enpresa zen eraikin honetan, kontserban lata bat egiten.
Kontserba asko izan dira, hemen Zigurun, 10 enpresa edo, gutxi gora bera. Ipini dut lata han paretan, segaitxik. Da, literala, hemen dago kontserba, baina bebai daukat tradizioi eta ohiturak eta dana, han barruen dira. Itsasoa elkartzen du argazki zaharrakin lotura egitera. Hau baino lehen itsaso oso importanti izan da eta gaur bebai, holan lotuta dago. Festivalaren 9. edizio hau Baionako Bona Museoaren irekitzearen bezperatan egiten ari dira. 15 urteko eraberritzelanen ostean irekiko baita laizter, eta beraz, aurten bertako margolanak karrikara aterako dira arte urbano modura. Azkarateko herria buru belarri dabil bere irudia berritu eta herritarren interesarako diren proiektuak gauzatzeko. Baxe Nafarroako herriko erdigunean kokatua den gaztelua arra berritu eta bertan herriko etxeko bulego ez gain 5 etxebizitza eraiki berri dituzte. Horretaz gain gaztelua bere inguratzen duen espazioan parke bat eta baratze partekatuak proposatzen dituzte. Orain herriko etxearen erronka Eliza ondoan kokatua dagoen Aizpea etxea da. Enkanteetan eskuratu ondotik bertan Euskal Herriko edarien etxea eraiki nahi dute. Jakinik hainiz gauza egiten dela Euskal Herrian, horian astapenan aipatzen zen ahnoa, sagahnoa, eta gero sekatuz, bada orain dutea, dira kafe egileak, badira kefir eta olako beste edari batzu orain fermentazioekin ateratzen direnak. Ideia da izaita parte bat, pixka bat museo, pixka bat denda, hori ikusi beharko da partaideekin, baina bederen jastaketa gune bat, eta behar ba beste enpresetara joaiteko abia puntu bat bezala. Horretaz gain, lan eremu bat ere sortu nahiko lukete Aizpea etxean. Konkretuki pentsatzea da izaitea inkubadore bat edo orain bada hartzidurarekin hainitz enpresak kefir eta abiatzen direnak konputsa eta olako gauza batzu. Eta hori abiatzen den gauza bat da eta iduriz bada galde bat laguntzeko bezala, ideia zen izaitea inkubadore bat, behar ba eragilek balia lezaketena, hori dena gero forman hartu behar da, hor ideia hori da. Alaber, biztan lehi zuzenduriko espazio ez gain, Donibane Garaziko Navar Lizeoko ikasleek ere gunea erabiltzen alko lukete. Berba ipatuak dira ere Navar Lizeoarekin eta beste sukaldari batzuekin izaiteko jastaketa edo beste eksperimentazio gune batzu, berba sukalde bat eta olako gauzak pixkat lotzen aldena gainerateko proiektuari. Hain zuzen, herriko etxea Tekio kooperatibarekin elkarlanean ari da proiektuari forma eman eta partaideak atxemaiteko. Zerrenda polit bat eginda, uste dut 25 bat pertsona direktuki eleketatu dituztela, eta denak horren alde, eta denak ikusten zuten zerbait ekartzen altzutela beren ekoizpenari. Azkarateko herriko etxeak Europako Poktefa dirulaguntzak eskatu ditu proiektua zehaztu eta herriaren dinamizazioan urrats berri bat emateko. Pascal Irigoyen musikari Baxe Nafartarraren proiektu berria da xak, popa eta folka jorratzen duena. Musika handabil aspalditik eta film bat ere egin zuen duela 2 urte, baino let. Bere bakarlanean alere, Aiande eta Julen Etxeberri etxartanaiekin ari da, baita lagun gehiago zinguratuta ere. Uda astapenean hasi ziren kontzertuak ematen eta ordutik ezker eskuin ikusi ditugu. Berriki eta Balkanpo aldean Maitaldia festivalaren kari. Xakekin gaurko agurra ikusentzuleok, bihar arte. Zaresteko gure eskuak batera Ahoketan izaztu niten bihotzaren txeka Eta gu iguzkiaren azpitik